Kaixo guztioi, bideo honetan zatikien izendatzailean errotzaileen batuketak edo kenketak agertzen direnean, zatiki hauek nola arrazionalizatzen diren ikusiko dugu. Lehenengo adibidean, -1 zati 2 zatikia arrazionalizatuko dugu. Lehenik gogoratu zatiki bat arrazionalizatzea baliokidea den zatikia aurkitzea dela, baina izendatzailean errorik ez duena. Kasu honetan, zatikiaren izendatzailean kenketa bat agertzen da, eta kenketaren bigarren gaian erro 3 agertzen da. Orduan, honen baliokidea den zatiki bat bilatzen dugu, izendatzailean errorik ez duena. Horretarako zatiki hau kopiatzen dugu, eta biderkatzen dugu zatiki batekin non zenbakitzailea eta izendatzailea berdin-berdina dena. Eta hau da, aurreko izendatzailea, baina erdiko zeinua aldatuta duena, hau da, 2 gehi erro 3. Orduan daukagu zatiketa marra eta aurreko bi zatikiak biderkatzen ditugu. Zenbakitzailean daukagu -1 bider 2 gehi erro 3. Orduan banatze propietatea aplikatuta, -1 bider 2 -2, eta -1 bider gehi erro 3 erro 3 da. Eta behean identitate nabarmen bat daukagu, a ken b bider a gehi b. Eta hau da, a karratu ken b karratu. Orduan daukagu lehenengoaren karratua, 2 karratu, ken bigarrenaren karratua, erro 3 karratu. Orduan daukagu zatiketa marra, goian -2 ken erro 3, momentuz horrela utziko dugu, eta behean 2 karratu, laudena ken erro 3 karratu. Erroa eta karratua badoaz eta 3 geratzen da. Orduan geratzen zaigu zatiketa marra, goian -2 ken erro 3, eta behean 4 ken 3, bat dena. Eta badakizu, zerbait zati bat, zerbait hori dela. Beraz, hau -2 ken erro 3 da. Orduan ikusi, izendatzailean errorik ez duen zatiki baliokidea lortu ordez, jatorrizko zatikia, zatikirik ez daukan adierazpen gisa idaztea lortu dugu. Ederki. Orain, bigarren adibidera goaz, eta pantailan agertzen den zatikia arrazionalizatuko dugu. Ikusi izendatzailean berriz ere kenketa bat dugula. Eta ohartu kenketaren 2 gaietan erroak agertzen direla. Orduan lehengo moduan jotzen dugu. Berriz ere zatikia idazten dugu, eta orain biderkatzen dugu zatiki batekin. Zenbakitzailean eta izendatzailean berbera idatziko dugu. Horrela bider bat egitea bezala izango da, eta aurreko berdintza mantenduko da. Goian eta behean idatziko duguna izango da. Izendatzailean duguna, baina erdiko zeinua aldatuta. Izango genuke, goian erro 3 gehi 2 erro 5, eta behean erro 3 gehi 2 erro 5. Orduan daukagu. Zatikien biderketa hau kalkulatuko dugu. Beraz idazten dugu zatiketa marra luzea, badakizu zatikien biderketa egiteko zenbakitzailea bider zenbakitzailea eta izendatzailea bider izendatzailea. Hortxe daukagu. Orduan daukagu zatiketa marra, zenbakitzaileko biderketa kalkulatuko dugu. Kenketa bider batuketa da. Orduan dena bider dena egingo dugu. 2 erro 2 bider erro 3 daukagu 2, eta gero erro 2 bider erro 3, erro 6 dena. Orain, 2 erro 2 bider gehi 2 erro 5. Da gehi, 2 bider 2 laudena, eta erro 2 bider erro 5 erro 10 dena. Orain, minus erro 3 bider erro 3. Izango litzateke minus eta erro 3 karratu. Azkenik, ken erro 3 bider gehi 2 erro 3. Minus bider plus minus da, eta orain 2, eta erro 3 bider erro 5 erro 15 da. Eta behean daukagu. Ikusi batuketa bider kenketa dugula. A ken b bider a gehi b. Eta hau da, a karratu ken b karratu. Horregatik biderkatzen dugu bekoarekin baina erdiko zeinua aldatuta. Identitate nabarmena izateko. Orduan daukagu lehenengoaren karratua, ken bigarrenaren karratua. Lehenengoaren karratua erro 3 karratu. Ken bigarrenaren karratua 2 erro 5 karratu. Orduan daukagu zatiketa marra, goian 2 erro 6 gehi 4 erro 10, ken orain erro 3 karratu, karratua eta erroa badoaz, eta 3 geratzen da. Ken 2 erro 15, eta behean erro 3 karratu. Erroa eta karratua badoaz, eta 3 geratzen da. Ken orain 2 erro 5 karratu. 2 karratu 4 da, eta erro 5 karratu, erroa eta karratua badoaz, eta 5 geratzen da.
Orduan daukagu, zatiketa marra, goian horrela kopia genezake, baina soltea agertzen den zenbakia aurrean idatziko dugu. -3. Orain gainontzekoa, gehi 2 gehi 4 keen 2 eta bean 3 keen 4 5 dena. Eta hau da, zatiketa marra, goian geneukan berdina eta bean 3 keen 17. Ikusi orain, behan bakarrik zenbaki bat dugula. Hau da, ez dago errorik, gure helburua zena, ederki. Baina zenbaki hori negatiboa da. Beraz, minus hori gora igoko dugu, guztia zeinuz aldatuz. Eta horrela zatiki bat lortuko dugu, non beheko zenbakia positiboa den. Orduan hau geratuko litzaiguke. Zatiketa marra, beheko minusa gora igoko genuke, guztiaren zeinu aldatuz. 3 keen 2 6 keen 4 10 gehi 2 15 17. Orain bai, jatorrizkoaren baliokidearen zatiki bat lortu dugu. Izendatzailean errorik ez duena. Orduan bukatu dugu. Espero dut bideoa gustatu izana. Horrela bada, emaiozu like botoiari eta suskriba zaitez gure kanalera. Non, pizkanaka bideo berriak igoko ditugun. Eskerrik asko eta hurrengora arte.